bai? Eta orain, hemen daukagu mutikotxo hori. Argi dago, Isaka Lopen Mendizabalek eta Jon Zabalok nondik hartu zuten protagonista. Bai, gaur antolatu duguna ikuskizun ibiltari bada, eta 4 gune desberdinetan gertatuko dana momentu berean. 5 herritan hasiko da orain, eta bat hemen izango da udaletxeko gune honetan, beste bat Berdura plazan, beste bat Trianguloan, eta beste bat Paseo Berrian, zezen plazatik gertu, hor hasiera baten ikastola egon zen txalet batean. Leku bakoitzean mikro antzerki bat egongo da, 4-5 minututakoa, batez ere hasierako garai haiek bizituz, adibidez nola jasotzen zituzten ikastolan kuotak adibidez hasierako garaian, Lizardiri ere keinu bat egingo zaio, Lizardi elkarteak garrantzia izan zuelako lehenengo urtetan, ikastolaren lehenengo urtetan, hemen adibidez Xabiertxe hori egingo diogu keinu bat, eta Trianguloan berriz, hasierako garaian inspektorea ikastolara etortzen zanean, garai hori pixkat bizitu araziko dugu. Eta guzti hori bukatutakoan, danak Sakramentinotan bilduko gara, eta bertan gutxi gora bera ordubeteko ekitaldi bat egongo da. Eta ekitaldi hortan, alde batetik irakaslei omenaldi txiki bat egingo zaie, ikasle horiek ere hitz egingo dute, dantza egongo da, abesbatzak ere parte hartuko du, bideo desberdinak egongo dira, izen eman dute ia 600 pertsonek, eta orduan 600 pertsonaiek 4 taletan banatu ditugu, eta talde bakoitzari kolore bat eman diogu, soinean eramateko zerbait horia, gorria, morea edo berdea. Eta, kolore bakoitzak esan nahi bat izango du, baina hori deskubrituko da gero Sakramentinoetan egingo dugun ekitaldi horretan. Jendea asko inplikatu da, eta gure helburutako bat zen pixka bat ikastola kalera ateratzea, eta orduan espero dugu baita ere, izena eman ez dutenek ere, kalean daudenak ere, bertaratzea eta gehitzea talde hori. Bitan. Pues hainbat aldiz ensaiatu deu dantza bat gero ikusiko zuena edo eukiko zuena aukera ikusteko Sakramentinotan, eta ensaion bidez ikasi deu dantza bat aterkikin buruz eta ikastolak 50 urte ditulako. Ez da ikasi duzu ekimen honekin? Ikastola sortu zanetik 50 urte pasaiala eta hola, eta hainbat gunetan egongoa antzeslan bat bezala, eta gero denak Sakramentinotan elkartuko geha. Asko prestatu aldeztu ez, noden txaiatu dezute? Pare bat aldizuela ensaiatu dugu, gauza asko ensaiatu behar zian, eta lan asko da batzetikan. Lasai, etxeko Andre, lasai. Ez da ez datuko. 5 minutu esan bezala.